Neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna zer reportaje sakona ari gara idazten. Ikasturte amaierako bidaiaren bideokronika ari gara egiten. Eta ikastetxeko irrati estudioan mahai inguru bat egingo dugu. Ikasgeletatik kanpo lan horiek aurkezteko, zabaltzeko eta saria irabazteko aukera duzue orain Berria ikasgelaren bidez. Bigarren hezkuntzako edo batxilergoko ikaslea bazara, aurkeztu lanak ikasgela abildua berria.eus helbidera apirilaren 30-a baino lehen.